antolatu ditugu aurten ere gero bat gaurdanik Harrobitxulo eraikitzen topaketak. Egitaragua anitza eta osatua, gaztetasunez, astialdiz eta kulturaz blaitua. Herritar guztiei eskenia. Egitaragua astelenean hasi zen, Harrobidean izeneko hitzaldiarekin. Gaztelekoan izan ziren Harrobitxuloko bi kide herriko nerabei proiektua aurkezten. Interes handiz jarraitu zuten bertako protagonista nabarmenak izango direnek, ez ahaztu Gaztelekoa Harrobitxulon kokatuko dela. Atzo, berriz, Santo Tomaseko festa izan genuen Askatasuna plazan. Eta gaur, aztarritruk eta mural margolketa ditugu martxan. Irekiera ekitaldi hau egiten dugun bitartean. Astelenean, sormen tailerrak izango ditugu. Aurten joskintza, komikigintza, bertsolaritza eta musika izango ditugu ardatz. Jon Iruretagoiena, Joseba Larretxe, Lierne Rekondo eta Isac Arruti gidari. 50 herritarrek eman dute izena eta tailerrak osatu dira. Kultur sormenak eta gure kultur sortzaileak erdigunean jartzeko egun berezia izango da. Asteartean, etxerako bidean elkartasuna eta babesa izango dugu harrerako lagunen eskutik. Euskal preso politikoen afera oraindik konpondu gabe dagoen honetan, garrantzitsua baita guretzat errealitatean ker horren berri ematen jarraitzea. Egitaragoak hurrengo egunean jarraituko du, abenduaren 24ean. Goizean, lehengo urtean arrakasta itzela izan zuen, talo tailerra izango dugu. Gogoratu izen ematea irekita dago. Eta arratsaldean, aztarrikantekin zintzurrak berotu eta euskaldoinuak aireratzeko parada izango dugu. Eta tartean, gazte feministen argazkia aterako da. Bukatzeko, garrantzia berezia eman nahi diogu azken egunari, abenduaren 26ari, ostirala izango da. Goizean, Harrobiltzarra burutuko dugu udarregin. Bertan, aurten Harrobitxuloko talde motorrak landutakoen berri emango dugu. Behin-behineko proiektu definitiboa erakutsiko dugu eta erabaki potolo bat edo beste hartu beharko da. Eta jarraian, batzarra maitzean, pintatu berri dugun kartel zoragarri hori Harrobitxulon egongo den zelaian errotuko dugu. Harrobitxuloren aurrekari bezala. Harrobitxulo jada bidean martxan dagoela aldarrikatzeko. Topaketak amaitzeko, ondoeztik elektrotxaranga izango dugu herriko kaleak astintzen. Usurbiek zutik kulturaz gozatzeko areto bat izango duela ospatuz. Hauxe beraz topaketak. Aniztasuna zutabe, gaztetasuna, kultura eta astialdia erdigunean. Harrobitxulo martxan da, bidean gara, Harrobidean. Bide luzea eginda, baina oraindik tarte polita egiteke. Gero bat gaurdanik eraikitzen elkarrekin.